manuskriptoa, esango dugu azken testua. Berak ukitu dituen gauza bakarrak izan dira, bere esaldien formulazioa, hau hobe da hola esatea, eta gauza asko daude oso modu kolokialean esandak grabaketetan, eta hor, saiatu dugu pasatzen agiketa txukunen, baina hoixe ez da. Baina ez du hitz bat bere ere ukitu, ez pakok eta ez nik idatzi dugunetik. Orduan, alde hortatik izan behar da, autorizatua dela, baina oso askea, baita ere gure aldetik ez. Nik azpimarratuko nuke liburu honetatik mila gai daude, ez da? Batzuk apuntatu ditu lentxio hor, kafea tartzen, ez? Arrauna, trascendentzia, sexua, egoa, musika, maitasuna, beldurrak, arrakasta, tarota, sorkuntza, apegoa, desikaste prozesua, haurtzaroa, depresioa, erlijioa, politika, horoskopoa, euskara, kantua, krisia, existentziaren zentzua, violentzia, dirua, itxasoa, edertasuna, askatasuna eta heriotza izan ditizke batzuk, beste asko ere. Bakarra sadomasoquismo, da? Horre buruz ez guai. Baina sexo transgrazioari buruz ere bai, badago, ez da? Eta esan nuke, mila gai horien inguruko ikuspuntuak daudela, nabardurak, joerak, baina orokorrean dago askatasuna. Askatasun mentala. Hori da liburu honetatik nik behintzat liburu honetatik ez eta Benitoren pasaitugun ordu guzioetatik gordetzen dudan altxorrik garrantzitsuena, ez da? Benitok niri behintzat irakatsi dit edo hola esan badaiteke, ez da? Buruko gimnasia bat egiten, berak eskotan esaten du hori, ez gimnasiarena, buruko gimnasiarena. Gai, edozen gai dela, gai bat izan, beste izan, gai horren aurreko jarrera irekia izaten. Ez dogmatizatua edo alakoren ikuspuntua jarraitzea edo alako bezik eta aske izatea begirada aske bat